Kaixo, ni Maitane naiz, gehituko kokoordinatzailea, beste Jokinekin batera, beste lankide batekin batera. Gehitu 97an sortutako elkarte bat da, eta bere helburu nagusia da gay, lesbiana, bisexual, transexual, intersexual eta kolektiboko jende guzti honen eskubideak ontzat hartuak izatea gizarte hontan. Horretarako, Eusko Jaurlaritzarekin, Diputazioarekin eta bar egiten ditugu hainbat proiektu beti ere gizartea sensibilizatzeko eta bisibilizatzeko kolektibo honen realidade guztiak, ez diala gutxi. Beste helburu nagusi bat elkartearena da sarea sortzea, hau izatea beti kolektiboko jendearentzat espazio seguro bat. Hortarako hainbat bolondresen lantaldeak edo komisioak, batzarrak daude, adibidez dago mendizale talde bat, bakarrik mendia juten dana eta sozializatzen duna zentu hortan, eta oso irekia da taldea, bestetik trans eta ez bitarren komisio bat dago, bereien borrokatik hainbat gauza egiten dituzenak eta sarea sortzen dutenak, eta horrela beste hainbat talde, saretuta daudenak begin artean, aipatu deten helburu hau lortzeko eta borrokan jarraitzeko. Elkarte hau gehitu 97an sortu zen, eta hainbat bere ibilbidea izan du, baina helburua beti izan da espazio seguro bat sortzea eta borrokan jarraitzea beste hainbat elkarte eta mugimendu alternatiboekin batera. Bestetik, hori, egiten ditugun proiektuen artean aldizkari bat daukagu, hainbat realidade bisibilizatzeko eta borrokak eta bisibilizatzeko, Donostiko festivalean kolektiboa hobekien edo hobekien representatzen duen pelikulari sari bat ematen diote bolondresek. Azken finean hori proiektuak beti dira gure realidadeak eta bisibilizatzeko eta hortxe bertan jarraitzen dugu. Bukatzeko aipatu nahi dut, gehitu hitza, hain euskera zain naiz, baina gehitu hitza asko pentsatzen dute igual gehi hitzetik datorrela, bere momentuan agian igual zentzu daukizun, orain realidadea asko aldatu da, baina gehitu euskeraz esan nahi du sumate. Orduan beti gehitu irekita dago sare hau eta aterki handi hau haunditzera, orduan hoxe.